200 saltoki inguruko parte hartuko dute Iruña Stock deskontu azokaren beste edizio batean aurten hiriko kaleetan. Elurra kentzeko 22 makina daude atzotik martxan. Nafarroko goi mailako kirolariek psikologia zerbitzu eskatzeko epea zabaldu da. Nafarroak 101 milioiko superabitarekin eta 158 milioiko zorraren murrizketarekin itxi du 2019 aurreko urtearen aldean. Tokiko 41 erakundek gazteak eta familia jaietako istripuak prebenitzeko Boi Ibengo programa publikoan inplikatzearen aldeko apustua egin dute. Gure hautez arro lemapean Nafarroa hegoaldeko oliba olio eskuratzeko kanpaina berri bat martxan jarri du Herrigorak. Atzo abiatu da punto de vista jaialdia. Aste honetan 140 film inguru proiektatuko dira Iruñan eta 70 bat jarduera egingo dira mundu osoko protagonistekin. Cerrado el 2019 cumpliendo los Nafarroak 101 milioiko superabitarekin eta 158 milioiko zorraren murrizketarekin itxi du 2019 aurreko urtearen aldean. El Masaiz kontseilariak nabarmendu duenez kopuru hori funtzionarioi gradua ordaindu ondoren zehaztu da. Nafarroko gobernuak aurrekontu egonkortasunaren helburuak betez itxi du 2019. 101 milioi euroko superabitarekin. Barneko produktu gordinaren 0,5% eta barne produktu gordinaren 0,15% zorrarekin. Nafarroko gobernuak astelehenetik aintzinera elurra kentzeko 22 makina jarri ditu martxan, elur moduan prezipitazioak izateko arrisku handiagoa dagoelako. Halere, galtzadetan pilatzeko arriskua 1000 metrotik gorakoa baino ez da. Iragarpen meteorologikoaren arabera 700 metroko elur ekaitza espero da, eta elur pilaketa puntualak izateko arriskua dago. 15 zentimetrokoak Pirinioetako haranetan, 1000 metrotik gorako altueretan. Gaur eguerdira arte egongo da arriskua eta elur maila 700-800 metrotik 1500-1600 metrotara igoko da. Elurrak kentzeko makinak Pirinioetako haranetan daude. Pagozelai inguruan, Leitzarango autobidean, 121 A Belaten eta 121 B Baztanen eta Urbasako igoeran. Errepiden egoerari buruzko informazio webikoitza carreteras.navarra.es webgunean edo 848 42 hogeita 00 telefonoan eskura daiteke. Halaber, lehen aipatutako webgunearen barruan, esteka espezifiko hau dago bideetan dauden kamerek hartutako errepide bisorearekin. Iruña Stock deskontu azokak bere burua birsortu du aurtengo edizioan eta eskaintzak hiriko kaletara eramanen ditu. Saltokien estandak paratzeko gune bakar bat ezarri beharrean, oraingoan azoka dendetan bertan eginen da. Proposamen berritzailea da eta xede du hiriko erdialdean eta auzoetan barna ibilbide bat sortzea. Hala azaldu dute prentsaurrekoan Ana Elizalde Gobernu Estrategiko, Merkataritza eta Turismoko zinegozio ordezkariak eta Inma Elkano Nafarroko merketarien elkarteko kudeatzaileak. Aukera honenak bertako merkataritzan lelopean denboraldi amaierako eskaintzen azokak deskontu handiekin beteko ditu kaleak martxoaren 5etik osteguna 7 larunbata. Eskaintzak egonen dira honako sektore hauetan, besteak beste. Arropa, oinetakoak, elikagaiak, dekorazioa, bitxigintza, altzariak eta paper gauzak. Aldezarreko 46 saltokik egin dute bat ekimen honekin. Zabalguneko 29ak, Martin Azpilkuetako 15ek
eta Donibane, Mendebaldea eta Ermitagaineko 53. Hoiek dira parte hartze handieneko auzoak, baina ez dira bakarrak. Iturramako 6 saltokik ere parte hartuko dute aurteko Iruña estoken. Sanduzelaiko 9, Mendillorriko 4, Txantreako 18 eta Arrotxapeoko 6. Parte hartzaileen zerrenda osoa webikoitza pamplonastock.es webgunean dago ikusgai. Dena den, deskontua kanpotik erraz ikusteko aukera egonen da. Izan ere, saltokiek dendaren sarreran kanpainaren lanpas bat paratuko dute. Saltoki horretan eskaintza garrantzitsuak daudela adierazteko. Horrez gain, eguraldiak aukera ematen badu merkatariek nahi izanez gero, salgaien parte bat dendaren kanpoaldera ateratzeko aukera izanen dute. Horrela, dendak kalera atera eta konsumitzaileei keinu eginez. Azoka 3 egunez egonen da zabalik eta saltokiek ohiko ordutegian irekiko dute. Merkataritzaren aldeko kanpaina hau bultzatze aldera, Iruñako udalak hiriko 9 merkataritza elkarten laguntza izan du. Aldezarreko merkatarien elkartea, Ensanche Area Komerzial, Martin Azpilkuetako merkataritza eremua, Iturramako merkatarien elkartea, Donibane, Ermitagaina eta Mendebaldeko merkatarien elkartea, Arrotxapeako, Sanduzelaikoa, Txantreako eta Mendillorrikoa. Dagoeneko 14 urte daramatza hiriak Iruña estok azoka antolatzen. Azokaren xedea da, udazken neguko denboraldiko salgaiak saldu eta biltegiak ustea. Horrela finantza kostua murrizteko, baina era berean, azoka herritarren aisialdirako bilgunei ardura bihurtu da, hiriko erdialdean bete-betean. Paseen por las diferentes zonas comerciales de nuestra ciudad. Nafarroko goi mailako kirolariek psikologia zerbitzua eskatzeko epea zabaldu du. Miguel Indurain Fundazioak eta Nafarroko psikologiako elkargo ofizialak bigarrengo urtez elkarlanean arituko dira Kirol Federazioi eskainitako ekimenean. Astelenean martxoak 2 Nafarroko Kirol Federazioak psikologiako zerbitzua eskatu ahal izango dute goi mailako kirolarientzat. Pasaden urtean ekin zitzaion ekimenari eta horri esker 20 kiroletako 50 kirolarik jaso zuten arreta. Mankomunitatetako udaletako, toki erakundetako eta Nafarroko Osasun Publikoko eta Lanon Osasuneko Institutuko teknikariek, gazteak eta familiak boi ibengo programan inplikatzearen aldeko apustu egin dute. Jaietan zirkulazio istripuak saihesteko zerbitzu publikoa da, eta autoa erabiltzearen alternatiba gisa, foru komunitateko gazteak hainbat tokitara hurbiltzen ditu. Errigorraren Nafar hegoaldeko uzta eskutik eskura kanpainaren 2020ko edizioaren aurkezpena egin du euskara eta konsumo arduratsuaren aldeko ekimenak. Eskutik eskura Errigorraren 2 kanpaina nagusietako bat da Nafarroa hegoaldeko baratzeko produktuak Euskal Herriko sukaldetara ekarri nahi dituena. Arduraz ekoizten dena arduraz, elkar trukatu eta arduraz konsumitzeko saiakera bada. Eguneroko ohituretan eragiteko modu bat beste askoren artean. Praktikan, oliba olio birjina extra eta arroz, pasta eta konserba sortak eskaintzen dira, urte guztirako besteko eskaera egiteko gonbidapena luzatuz, ekoizlearen jatorrizko prezioan eta euskaraz etiketatuta. Eta hau guztia auzolanen egiten dute, 100 bat herritarren urtez urte lanean ari diren voluntarioen lanari esker. Guztira 16 ekoizlek hartuko dute parte aurtengo kanpainan. Nafarroa hegoalde eta erdialde zabaleko 5 olio errota, 9 konserba etxe eta arroz ekoizle eta pastagile bana. Urtez urte, konsumitzaile arduratsuen kopuruarekin batera haziz doa eskutik eskura kanpainaren inguruan osatu den ekoizleen familia. Emandako datuen arabera, Errigora proiektuaren hazkundea oso nabarmena da. 2014tik hona, 1.500 familia izatetik 6.500 pasa dira. 4 ekoizle izatetik 16 izatera. 30 herritan kanpaina egitetik 100 herritan egitera.
eta pausu kualitatibo garrantzitsuak ere eman dituzte. Eskariaren bidez lortu dute gero eta ekoizle gehiagok egitea bertako ekoizpenaren eta agroekologiaren aldeko hautua. Horrela, bete daitezke gaur etxetako despensa urburu ekologikoz edo bertako gariarekin egindako pastaz. Urteren batean, zainzuri ekologikoen eskaerari erantzun ezinik gelditu dira, eta zubiak eraiki behar izan dituzte nekazari eta elaboratzaileen artean, ekoizpenaren munduko hainbat eragilerekin elkarlanean. Eskaerak online egin daitezke edo modu presentzalian tokian toki, 100 gora herritan produktuak formatu handian eskaintzen dira, oliba olio 5 litroko bidoietan eta arroz, pasta eta konserbak 12 ontziko sortetan. Banaketa eta ordainketa bi txandatan egiten da, martxoa, apirilan olioa eta maiatzan sortak. Oinazpian. Baina gure txikitik gauzak aldatzen ari gara, emeki, ahoz aho, herriz herri, eskutik eskurat. Nork bere gurutzada partikularra abiatu ordez, hautu komunak eginez. Taldean. Bestela ekoizteko, bestela kontsumituz, bestela kontsumitzeko, bestela plazaratuz, bestela plazaratzeko, bestela ekoitziz. Eta harro gaude. Harrokeriarik gabe, apaltasunez harro. Izan nahi duguna egiteagatik harro. Martxoaren 2tik 7 punto de vista jaialdiaren 14. edizioak berriro elkartuko ditu ez fikzioko zinemagintzako profesionalak eta zaleak. Jaialdiaren egitaraua 7 atal nagusitan antolatzen da. Sail ofiziala mundu osoko herrialdetatik izena eman zuten 1000 filmetatik gora aukeratutako filmak biltzen dituena. Atzera begiradak Anne Charlotte Robinsonen monografiko bat, Ute Aurand, Elga van der, Renate Sami zinemagile alemaniarrei eta Janet Muñoz zinemagile txiletarrari eskainitako ziklo bat, eta Han Ozeanik Filin gaia biltzen dituena. Dok bizia hainbat disiplinetako artistak elkartuko dituena errealitatearekin dituzten harremanak elkarren artean trukatzeko. Punto de vista labs topaketak, jakintza eta sormen kolektiboa trukatzeko espazio gisa. Foku garaikideak nazioarteko zinemagile esanguratsuenetako batzuei begiratzeko punto de vistak eskinitako saio monografikoak. Saio bereziak hainbat programa eskaintzen dituena hala nola, Films Paisaia Euskal Herriko zinemagilen topaketa edo Barbara Hammerri egindako omenaldia. Eta bukatzeko, hezkuntza programa jaialdi publiko berriei irekitzeko azten jarraitzen duena. Aurten Films nabarmentzen da, proiektu horrek 10 urte bete ditu eta aukera ematen dio jaialdiari erakusle izatearen rol tradizionaletik ikusentzunezko obra baten ekoizle izatera igarotzeko. Proiektu hau sortu zenetik 2 premisak bere horretan eutsi diote, aukeratutako obren sormen kalitatea eta Nafarroak hoietan duen paper garrantzitsua. Maili Barber zinemagile aukeratu zeniaz bere proposamen artistikoa garatzeko. Gorria filma eta jaialdian estrenatuko da. Otsailaren 13an aurkeztu zen Madrilen X-Films X urteurren hori Cervantes Institutuaren eskutik ospatuko duen programa. Jaialdia adostasun batera iritsi da 10 urteotan ekoitzitako filmak mundu osoan banatutako egoitzetan erakutsi ahal izateko. Gainera beste gune bat ere izango da jaialdia nazioartekotzeko eta Nafarroari aitortza egiteko. Bruselako Zinematek erakundeak 2020ko punto de vista jaialdian proiektatutako izenburuen aukeraketa bat programatuko du 2. urtez jarraian. Zikloa apirilaren 25ean eta 26ean egingo da, eta Garbine Ortega bertan izango da.
Nafarroko ikus-entzunezkoen ordezkaritzaren ildoan nabarmendu den beste saila paisaia da. Sail horretan Euskadiko eta Nafarroko dokumentalen ekoizpeneko film berrienak eta arriskatuenak aurkeztuko dira. Esplorazio estetiko eta narratiboko ariketa irekia gisa planteatzen diren obren erakusketa da. Sail ofizialean zinema garaikidearen izen handiak topatuko ditugu ala nola Laurence Abu Hamdan, Ben Rivers, Eric Baudelaire, Lynn Sachs eta Ana Baz eta Laura Huertas. Nabarmentzekoak dira urtarrilean Rotterdam eta Sundance jaialdietan eta otsailean Berlinekoan mundu osorako estrenatu diren filmak, zeinek puntu de vista jaialdia aukeratu baitute nazioarteko lehen emanaldiekin jarraitzeko. Estatuko eta nazioarteko zinemagileak, ekoizleak, banatzaileak, kazetariak, akademikoak, artistak, ikasleak, zuzendariak, programatzaileak eta kultura erakundetako ordezkariak Iruñan egongo dira punto de vista jaialdian. Jaialdiko proiekzio eta jarduera guztietarako sarrerak salgai daude jada webgunean eta baluarteko txartel lehiatilan. Horrez gain, jaialdiak iraun bitartean aparteko lehiatila bat jarriko da baluarteko atondoan. Sarreren prezioa 3 eurokoa da. Planetarioko saioak 5 euro eta Cibibox kondestablekoak doan salbuetsita. Viene de San Sebastián y Amayi Barber, que viene de Navarra. De Navarra. Bueno, estos son nuestros participantes. Digo también de dónde vienen porque me parece algo significativo. Es decir, solo yo vengo de Madrid.